zalaparta joango da atzean. Garrantzitsuena, gauden tokitik hurbil. Karlomagno enperadorearen ejertzito nagusia, Europa osoko bazter guztietatik bildutako ejertzitorik handiena, garaitua izan zen mendi hauetan. Hiru mende lehenago, Erromatar imperioak bere azken atxak ematen zituen, konkistatu zituen lurraldeen eta herrien asimilazio indarrak ezin mantenduz. Bretoiekin eta euskaldunekin. Beste batzuren artean, eta ez zuen lortu. Errealitatea dugu horren lekuko. Bertako hizkuntza eta kulturaren iraupen harrigarriari so egiten badiogu. Euskaldunen lurrak Ebro ibaiaren hegoeldetik Bordeleraino edatzen ziren. Pirinoen zati handi bat hartuz. Karolingitar imperioa edatzen ari zen Europan garai hartan. Imperioak sortzen ohi diren moduan. Egitura sozialak indartzen saiatzen ari ziren herriak inbadituz, eta beraien baliabideak eta jendeak xahutuz. Karlomagnok euskaldunak iparretik estutzen zituen, Zaragozarako burutu zuen espedizioa. Beste helbururen artean, hegoaldetik euskaldunen aurkako presioa egiteko zela ulertu behar da. Euskaldunak mendean hartu nahi zituen, ez baitzuten onartzen asimilatzeko prozesua. Erlan Zurtasun historialariak erraten du eta gaztelu guztiak mendean hartu zituen. Itzultzerakoan Pirineoen gailurretan euskaldunen gaiztakeria jasan zuen, lekuaren estutasunak behartuta. Gudarostea ilara luzean ibiltzen zenean. Euskaldunek abantaia zuten, goipartetik eraso egin baitzuten ejertzitoaren atzera guardia. Behean zeudenei errestasunez eraso egin eta guztiak hil zituzten arte. Harrapakin guztiak hartu eta euskaldunak arintasuna handiz sakabanatu ziren, gauaren etorreraz eta inguruaren ezagutzaz lagunduta. Beste askoren artean, Egiardo Seneskala, Anselmo Kontea eta Errolan, Bretainiako gobernadorea hil zituzten. Porrota mendekua hartu gabe gelditu zen, euskaldunak arrastorik utzi gabe sakabanatu egin baitziren. Haien indarrak non aurkiat bortizkeri eta sarraski burutu zituen imperioaren indarrak. Ez gatazkaren aurreko egunetan, ez da hurrengo urteetan gertatu zirenetan ere, euskaldunen desesperaziorako. Europako orden berriak bere bidea jarraitu zuen. Erresumak, nobleziak eta herriak mendean hartzeko gertzearen aurka borrokatzen jarraitzen du. Herentzia hori dugu, izan ginena eta izango garena transmititzeko lekuan gaude. Ez gara beste inor baino hobeak, ez da txarragoak ere, baina ez desagertzearen determinazioak, asimilatuak ez izateko nahiak desberdin egiten gaitu, eta indartsuak izatera behartzen gaitu. Horregatik oihu egiten dugu, gure Euskal Herria dela, eta existitzen jarraituko duela, eta tinko egonen garela gure identitatearen erasoen aurrean, eta eskubidea dugula izateko, berriz ere, nazio bat. Gora Euskal Herria eskatuta! El Imperio Romano, a todas las naciones y pueblos que ocupó y conquistó. En algunas de ellas, las de los vascones, las de los bretones, entre otros, no consiguió esa asimilación. No nos han dejado lecturas de la historia para contarlo. Solo podemos constatarlo con la realidad. Continuado
en sus esfuerzos de sometimiento y asimilación de este pueblo. Merece la pena reseñar una crónica de Guiñardo, biógrafo de Carlomagno, que fue escrita 50 años después de la batalla. Probablemente, tanto la pesadez de su armamento como el estar en un lugar más bajo les hizo inferiores en todo momento. Entre otros muchos perecieron el senescal Guiardo, el conde de Palacio Anselmo y Roldán, prefecto de la Marca de Bretaña. Este fracaso no pudo ser vengado, porque los enemigos se dispersaron de tal manera que ni siquiera quedó rastro del lugar donde pudieran a realizar razias vengativas a un pueblo empeñado en defenderse con sus propias manos y al que sumió en la desesperación. El nuevo orden continuó su desarrollo. Surgieron reinos, noblezas y mil maneras de someter a los pueblos y a sus gentes. Probablemente el reino de Pamplona y posteriormente de Navarra se creara como consecuencia de estos acontecimientos. Nosotros somos los herederos, los transmisores de lo que fuimos y de lo que seremos. No somos mejores ni peores que nadie, pero la determinación a no desaparecer, a no sucumbir a la presión asimiladora, nos hace diferentes, nos obliga a ser fuertes y a gritar que nuestra tierra es Euskal Herria y que este pueblo seguirá existiendo, a pesar de todos los ataques a su identidad y al derecho a ser, otra vez, una nación. ¡Gora Euskal Herria, askatuta! Katu ziren untxa ez ginuke nahi okupazioak orain gehiago dezan luza. Hor, hemen ta hor, Nafarroak du bere baitako, uste baino gehiago altxor, alta arrotzer Euskal Herriak, ez diedez deusikan zor. Ehunka urte baditu hemen etxaia zitzaukun pasa, ta zorionez bertako asko heien aurka ziren altxan. Etziren dinen etxaiak hunat, hau ez baliz aberatsa, denboran ere bazen oiana eta bazen laborantxa. Brutoki hunat etorri ziren, ta galdu zuten ordea. Orain, Alesek joko du txistu bat, agur bat, o, bueno, pues berak, bai ez? Thank you.
iruzutenak abestu. Gracias.